Eta noski, gaurko protagonista gure June Lopetegia Undina. Garai batean futbolista izandakoa, portero, atzailea pingaina, eta horretan atzailea. Espainiako selekzionatzailea. Baina ez da dut talde batzuk ere, entrenatzen, eta bat, ibilbide luzea, eta ona presa da estadioen. Aleituko da dio. Gauzak behar den bezala, azteko behar den bezala azteko, lehenbiziko, horrezko, aurrezko. Betxe ditu, atzariak, eta musikare gero. Chano, me lo un fuerte aplauso. Bueno, resto, mila esker, bikote. Berri bat probatzera, laugarren zaizara, gainera nahiko oskide dira, agerre eta sagarra, kupela aurrean zaude gaur julen, une berez isabarra, naiz sagardoak berezko duen, hautaketaren beharra, hau da atezain premirik ez du, edari leku bakarra. Gracias.
gastronomia zuratzari, gaztetari, kantoreak, abestariak, berari.
Lo corto.